Egun on dizuela denoi, Durangoko 46. Euskal Liburu eta Disko Azokak bigarren eguna gaurkoa, azokak bigarren eguna, baina izango dira gaur ateak irekiko dituzten guneak ere, bakizue aurtengo azokak gune asko dituela, 3 berriak ere bai, horietakoa da Kabia, sarearekin eta teknologia berriekin zerikusia duen gunea, eta Kabiak adibidez gaur irekiko ditu ateak. Baina ez da izango, gaur ateak irekiko dituen gune bakarra izan ere, haur literatura aretoak ere gaur izango du estrainiko eguna, eta oraintxa marterdietan egin behar dute hain justu ere aurkezpena, Oiane Barrutia, Berbarokoa eta haur literatura aretoko arduraduna gurekin, kaixo Oiane? Unon, bai. Beno, hasteko prest, ezta? Haur literatura aretoarekin, iaz ere arrakasta eta aurten ere pentsatzen du, iaz eta aurreko urteetan eta aurten ere pentsatzen du asmorrekin. Bai, ontze dana du prest ja oina marterdietan hasteko eta egiz esan urtero jente asko hurbiltzen da umiekaz eta txokotxo honetara eta aurten espero dugu jente asko hurbiltzie eta gustoko izetie. Bueno, haur literatura aretoa izenak berak asko esaten du, baina kontaiozu pixka bat zer den, zer egingo zuen? Haur literatura aretuen bilatzen dana da purtso umiek eta bai gurasuekin edo helduekin lagundute, etorri daitezela hona eta apur bat gozatzeko liburuekaz, musikaz eta apur bat txoko lasai bat aukiteko eurepe bai, hori gustora egoteko eta apur bat ezagutzeko, gero ikuskizune betartekatzen die eta apur bat danetik aukingo. Eta txikitatik sartu horiz da, irakurtzeko, musikaren gozatzeko, gaur hemen da biharran egon daitezen, ez? Edo, gaur ere bietan. Garrantzitsue iruditzen jaku gurasuekaz etorri daitezan eta transmisio hori lantzeko, egon daitezela hori txikiteti ja hartu emonien, ez? Eta ekintza aldetik, ze egingo dituzue, pixka danetik, tailerrak, kontako dirazu? Bai, hasiera oina marterdietan emango gotzegu jinkana bat, prestaute dekogu ikastetxeetatik datozen gazte batzukaz, ja taldieketan jedauz, eta jinkana bat, apur bat azoka ezagutzeko, eta hori zingo da, eta gero, guzti izen ziren, tailerrak, aurkezpenak, antzerkisek, gero beste motatako tailer batzupe bai, eta danetik egongo da bai. Gonbidatuko ditugu, ezta, jendia, pasaia gurasoak eta aurrekin eta datozena, pasa daitezela baita ere elkartegia, azoka nagusiaren ondondoan dago, eta pasa daitezela eta gozatzeko, hemengo ekitaldiekin. Hori da, bai, hemen bertan gauz, eraikin larrosa bat da hemen handuen dagoena, eta bertan topauko dabe danetik. Eskerrik asko eta segi zuen zer eginetara. Bai, gerrote. Hortxe beraz, haur literatura aretoa irekitzeko puntuan, marterdia jota dira, beraz hasi egin beharko dute, martxan da Durangoko azoka 46. edizionetan, bigarren egunez.